Balezea Zuetxearen erakustaldia izan da. Ondo? Ederto, azken eguna, zu artifizialen azken eguna Bilbon, larun bata beteta eta gozatu dugu erakustaldi horrekin. Libe, futboletik, zuak ikusten etorrita, eskerrik asko etortziarren. Eskerrik asko zuen. Konkiseko nerea bebai, bi konkisetik pasatutakoak, konkiseko bera jarraituko du. Bueno, azebolako jarraitzaile eta partartzaile ausartegi esker. Eskerrik asko etortziarren, bizo? Zuei, Eta Gabriela gu ikusiko gara, denboraldi berri ere badaukagu Euskal Telebistan ikusiko gara, beste jairen batzuk tiki-tiki batzuk egin ditugu. Beti elkarrekin. Ze placer zu entzuti eta zu gure programan izateko aukera Eskerrik asko irunoi. Badakizue bihar azken eguna Bilboko aste nagusia bihar bukatuko da eta Marik jaia erreko da. Eta gu hemen izango gara marretan. Zuzenean ikusiko dugu, ze plan ona, gonbidatuta zaudete, ondo pasala! Gabon Euskal Herria!